Gartxot, txiste bat. Oso, hori bai. Ba, humoritxu bai, baina txiste hola etorria ez dakat, Harrapatu zaitot hor. Harrapatu nozu. Eskatu izan diate sketch bat. Egitezko sketch bat. Egitezko sketch bat. Oso, oraintxe, venga. Bueno, Gortxot, bakite humore handia duzula, baina zu musikoa zea, musikaria. Bestia beste bai, saiatzen naiz bintzat, bai. Eta gaina da, kurioso, satelite bai, noski satelite, zenbat aldetan haitzen zea? Ba, ointxe bertan talde dinamika bi dauzkat, ensaiatzeko auto da, baina gero hain talde dinamika ez dian beste proiektu musikal batzuk, bai. Talde dinamika esaten dut, ba, ensaiotara jun, taldekideak aguantatu, eta baina guztira, bos edo, ustot badirela... Bai, ba, ointxe bertan, bueno, izena bota bituz, hola promozio pixka. Ointxe bertan, Madeleine munduko talde honena nahitzen naiz. Bai, naiz eta zu bertan izan. Bertan, bai. Grisesen bajua jotze, zestuako lagunekin. Bizaldi izeneko hirukote akustikoa dakat Beñat eta Enekorekin. Bai. Bueno, ibiltzen naiz txakur bezala ere, Gartxot izenpean area eta honean. Gaina mozorratuta da gaina. Bai. Eta gaur mozorrere gabe. Ez. Ikuskot ba bere... Atzian utziet, hor da. Hortzen da gazo? Bueno. Telebista etorrita, zera guztia. Orduan nixilik, orduan. Eta gero, ni bakarrik ere ibiltzen naiz, eta, bueno, beste proiektu batzuk ere baitut hor eskutuan, bukatu dian batzuk ere bai, baina... Baina, badira batzuk oso interesgarriak, gero komentatuko du, B aldean iten duzuna, izan zenuen bekaura, Bob Dylanen abesti itzultzeko beka bat eman zioten, eta baitulako gauzak, abira, metxe, bere txakur zer horrekin. Hortxe negela. Nik uzeron konejoa zinala, barkatu. Konejoa zinala uzeron. Zer? Untxia. Untxia? Ez. Txakurra. Ofizialki txakurra, bai. Eta gaina sortzailea zea, zure letrak eta idazten dituzu, eta... Esango nuke gaina horregatik, musikariaren asuntoa letragintza dela gehien gustatzen zaiten, ez dakit, disiplina, ez esan. Eta nik ere badakat bi hauen humoretik, baina saiatzen naiz ere pixka bat, nik eta nire hausnarketak biltzen, eta gero, musikarekin pixkat, norbaitek ere, norbaiti hausnartzen laguntzen dion, baina humoreto nuan beti ere. Bueno, ni entzuteko prest naiz. Zuek zer moz? Zartuko diogu presioi pixka bat eta abestu, beste bat, beste abestu. Ez da karpegia presioa. Bueno, bordon, gitarra hartu. Eta bueno, zuekin hementxe zuzenean trampari gabe, gure Gartxot Haundilla! Orain bai. Ez que beste, oi bai. Honek esplikazioare baka. Hoixen. Txakurrez jonun... Eta piro horrekin serio hartu bartzaitugu eta hori dena, bale. Inoiz baino, serio. Venga, bota, hasi! Oiko meri coronavirus danak stop indulatita teleberri ematezun urrutiko gauza bat zala oain berriz privilegiatu gean danok haze ikara adi lagun enaiz sinistu ohartu interesata gizartean alkatia besarka daundi bat denei leheni gutxikin bizi hoi diren horiei sortzaileen lubakikoei ta beste denai ebai izan gazte atxon ume zaindu gaitezen zentzuz jokatu arren kantu hau ekaitzaren osten altxa
stop indulakita teleberri ematezun urrutiko gauza bat zala behaienak kendu gabe guri esan. Gartxot, uste mazaitut, datorren astera arte, zeituk hemen abesten zure gitarrarekin. Eskerrik asko benetan.